Testuinguru horretan, herri palestinarraren aurkako genozidioak asaldatzen gaituen sektoreok bidegurutze argi baten aurrean gaude. Nazioarteko gatazka eta botore egituren aurrean, gure burua hain txiki ikusita. Aukerarik azkarrena konponbidea gobernuaren eta nazioarteko instituzioen esku ustea da, sueten faltsuaren egoera bueltatzeko. Haiei exigentziak egitera mugatuz, baina ibilbide laburra da aukera honek. Izan ere, norkin finantziatzen eta armatzen du Israel? Nor finantziatzen du Nazio Batuetako erakunde eta nazioarteko justizia paitegiak? Agerikoa da nazioarteko instituzio politiko eta judizialek Israel finantzatzen duten estatu berdine kontrolpean daudela, hots mendebaldeko potentzien menpe, eta ondorioz haien interesei erantzungo diete. Hortaz, argi izan behar dugu, genozidioaren amaiera ez da etorriko Israel indartza bilatzen duten estatuengatik, eta euren estatuz gaindiko instituzioetatik. Haiei erreguka aritza alferrikakoa da. Espainiako eta Frantziako estatuak noski ez dira salbuespena, ez da euskal instituzioak ere.